Sanferminak uretara eta Getariara. Gaur egun merezia da. Arropa txuria eta panela gorria jantziz ondo pasatzeko. Urritzako aurrako gozbeterik gaude eta herritarroi eskatzen dizuegu etxeetako balkoira erten eta urez betereko pandeak botatzea. Bota uro ez gain, arten ere erraldoiak taldeko kideek kartoizko zezenak egin dituzte. Orain kantatu egingo dugu. Entzun arrela.